apostonoak erromatarri. Zenibio, guretzako horiek inor ez da beretzat bizi. Ez da inor beretzat hiltzen ere. Bizi baldin bagera, jaularentzat gera bizi. Eta hiltzen bagera, jaularentzat gera hiltzen. Beraz, naiz bizitzan, naiz heriotzan, jaularena gera. Ontarreko hil eta piztu zen Kristo, bizien eta hilen jaula izateko. Jaulak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa. San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen. Bedeinkatu dazu aita, zerulurren jauna. Gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan dezu. Nire aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik. Ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten iganan, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituzte. Arrezazuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen harimentzat atxeden. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama harina. Jaunak esana. Jesusen bizimodua nolakoa zen eta bere jokabidea nolakoa zen evangeliotan entzuten degularik, irakurtzen degularik, ohartzen gera Jesusen eginkizunean sufritzen ari zirenei laguntzea, indarra sentiaraztea, konsolamendua ematea oso importantea zela. Erabat ikusten dugu, Jesus sufritzen ari zen jendearen gandik gertu. Haiei laguntza hori eskeniz. Gaurko evangeliotan entzun dugu bere deia zatozten nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hoixe da gure jaunaren borondatea. Biziotan tokatzen dira sufrimenduak eta esate baterako heriotza gertutik tokatzen zaigunean horietako bat dugu. Momentu gogorra da, momentu tristea da beti. Eta horren aurrean mina sentitzea normala da. Modu hortan ere adierazten dugu hildakoarekiko inor maitasun hori, gertutasun hori
uzten digun hutsune hori, eta beti dago horra, edozein momentutan gertatzen dela ere. Jesusek nahi du egoera guztietan guri indarra nolabait ere nahi digu transmititu. Bere gertutasuna sentiarazi nahi digu. Fedeak ematen duen argia eta ematen duen itxaropena guk senti dezagula nahi du beti Jesusek. Horregatik esaten digu zatozte nigana. Eta bai bizitza honetako gorabeheretan, baita heriotzean ere guk hitz hauek entzun behar ditugu guri zuzenduta bezala. Hoixe da gure jaunak esaten diguna, berak indar hori transmititu nahi digula. Orazioan, berarekin egotean, berak erakutsitakoa kontutan edukitzean, nahi duguk itxaropena senti dezagula, indarra senti dezagula. Gure mina nolabait ere arindu nahi digu gure jaunak. Eta nahi du baita ere, gaineko guztiok ere, gizaki guztiok ere, borondate hori eduki dezagula. Hortan ere saia gaitezela, sufritzen duenarengandik gertu egoten. Heriotzako momentua, lehen esatetan bezala, momentu gogorretako badegu. Horregatik, gaurkoan zuen presentziak asko esan nahi du. Bai, Serafinari azken agurra egiteko, baita bere etxekoei, bere familikoei zuen gertutasuna adierazteko. Eta presentzia, gertutasuna, tolumina agertzea esan genezake degula lehenengo gauza importantena eta beharrezkoena denok egin behar deguna. Horregatik ere pentsatu behar dugu, askotan hitzen bidez zaila da, baino ekintzek gehiago adierazten dute beti. Aldi berean Jesusek nahi du bere fedeak argia eman dezaigula gure bizitzako momentu guztietarako. Bizitzan ditugun momentu onak, txarrak, denetan eta denak argitu nahi ditu Jesusek bere fedeaz. Eta heriotza baita ere hortan dugu, kasi esango duke premia handienetako bat dugun momentu bat, argitasun hori jasotzeko. Eta Jesusek heriotzaren inguruan adierazi nahi digu, sentiarazi nahi digu, alde batetik, ez dela azkeneko hitza, ez dela dena bukatzen heriotzarekin. Eta aldi berean ere jainkoaren errukia, jainkoaren maitasuna. Hoixe da, guk eduki behar dugun esperantza sakona heriotzaren aurrean. Eta nahi du Jesusek horrek eman dezaigula ere indarra. Badakigu denok hilko gerala, baino aldi berean pentsatu behar dugu egin gaituen jainko onarengana goazela. Gure hartzai onarengana. Ezagutzen eta maitatzen gaituen hartzai onarengana goazela. Gaurkoan hemen elkartu gera, Serafina gure senideari azken agurra egitera. Lehen esan dudan bezala, familiari lagunduz, jainkoari bere alde errebutuz, bera ere despedituz eta berari eskerrak emanez, eta eskatuz jainkoari eman dezaiola betiko atsedena. Heriotza eta liburu santuetan hola agertzen zaigu askotan, nolabait loarekin, atsedenarekin oso lotua dago. Harreman estua dauke. Hala esaten digu, liburu santuek ala esaten digute. Alde batetik, egunaren karuan nekatuta lotara joaten gera bezala, bizitza bukatzen denean ere hori gertatzen da, baino batez ere hori esaten digu, azken piztuera aipatu nahi digulako. Azken piztuera eguna. Eta hoixe da gure esperantza ere. Eskatzen diogu bada, gure hartzaionari, gure jaunari, gure egileari, Serafina gure senidearen alde, har dezala goiko zeruan, eman dezaiola atseden hori. Han ere elkartuko da aurretik joan diren hainbeste maite zituenekin ere. Eta handik eskatzen diogu jaungoikoari bere
etxekoekin batera handik gure alde egin dezatela. Eskatezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoizak asko dezake, harenarekin elkartuz. Amen.
santuk jangoiko gal guzti du betideko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hil ez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aindiru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guzti horretatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalduan berdin kaliz harturik, berez eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztio kontatik, hau nire odolaren kaliz datak, itun berri eta betikoaren bola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire horregarri. Zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizia errogia eta sabamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartuntzari onartu gaituzunako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan forma mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eranazun gaitasun osora, Francisco Goreta Santuarekin Florentzia gure hartzailekin eta elibizon guztiekin bat. Eraberen izan gogoan jauna pizteko itxaropenea bat diren gure esendideak, Serafina eta familietako egitako guztiak, aritzazu zeude aurpegiaren argitan. Erruk ezakizkigoaren guztio betiko bizitza iritsi detzala. Nagoituaren Ama Maria Doazkoarekin, Aezena, Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Santiago, Berediko Zaindariarekin, San Miguelekin eta Gizalde Luzietan, zure edizkide izan diren Santuekin, haiekin batean gorez zaitzagun. Jesu Kristo, zure seminaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoikoa guztiorri, Espiritu Santuarekin batean, osretan guztian, gizaldita gizaldi guztietan.
gaituz, bildur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan. Zure erruki eskertutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaila daudela. Zure zein dara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esango da apostoluei, pakea uste dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuegin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea. Paketu. Zoriontsuak jaunaren maila deituak. Amen.
familiaren izenean eta parrokian izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari, gure familia horretan laguntzera, Serafina gure senideari azken agorra egitera eta jardoikoari bere arimaren alde erregutzera. Ohitura den bezala, hemen tokatzen den hurrengo mesetan, baita ere bere alde eskainiko dugu beza. Izango da, otsailaren 22an, egun batez, atxaldeko 5:00. Eta erresponsor egin aurretik, bertso batzuk. Gustokoa zinun etxe ondoko baratzerako atxurra gaur hemen bildu gaituena izan da zure bapateko agurra. Ama aizpa, aide laguna, ez da izaten xamurra. Intzetik bertan, bedaiotik hor balerdiko gailurra. Angoian dago atxeden emango, dizun izarra edo lurra. Dizun izarra edo lurra. Eta azken erresponsoa egin dezagun. Boka egin zinena senide honen partez bere fedeagatik
Gaurkoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, edeka zaitzatela jainko guztiradunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte